Allende, Iturribero taldeko txirrindularia gaur irabazle agurean jain zorionak, Euskal Herria txapelketa junior mailan, zorionak. Konte guzu, nola izan da gaurko eguna? Nik eta beni eskerrik asko. Lasterketa gogorra izan da. Hasieratik atakega joan gara, eta gero opakoa igoran ni personalki deskolgatu naz, baina hartu nire ritmoa eta gero hartu diet jeitxieran, gero beraiekin joan naz, eta bazegoen eskapada bat, gero ez dakit nola hitzen zen portua, baina azkenengo igoeran hartu diegu, eta gero jeitxieran oso ondo sentitu naz, eta gero nire ekipokideari esker irabazi dut, lanzamendu ederra egin dit. Jeitxieran pelotu egin izan da, ala zebet eskapada izan da, nola planteatu duzu esprina azken kurban? Esprina lehenengo errotondak baino lehen Aimar Quintana lanzatu dit, eta gero hartu dut hanpo Otegiren gurpila hartu dut, eta gero azkenengo kurba eta gero aurreratu diot. Zorionak eta eskerrik asko. Zuri, eskerrik asko.